Espainiaren kolonia izan zen mendebaldeko Sahara 1975ean Marokok indarrez okupatu zuen arte. Martxa berdea deituan bortizki bidali zituzten Sahararrak euren etxeetatik. Orduan sortu ziren Algerian dauden Tindufeko errefuxiatu kanpamentuak. Lotxaren harresiak bereizten ditu kanpamentuak eta lurralde okupatua, minaz betetako 2500 kilometrok. 1981an suetena sinatu zuten Marokok eta Frente Polisarioak, baina gaur arte iraundu gatazkak. Euskal Herrira iristen diren berri gehienak Tindufetik datoz, kanpamentuetatik, lurralde okupatuetan bizi duten blokeo mediatikoa dela eta. Marokoko poliziaren errepresioa etengabea da, kulturalki zapalduak daude, euren hizkuntzak jasaniak ez du aitortzarik, lanerako zailtasuna dituzte hezkuntzarako mugak eta zer esan adierazpen eta mobilizatzeko askatasunaz. Hala ere, Saharar herriaren erresistentziak ez du etenik. 2005-eko intifada eta gero 2010-ean etorri zen gide misik duintasunaren kanpamentua. Eskubide zibil eta politikoen alde, 20.000 Sahararretik gora batu ziren bertan. Hilabete inguru iraun zuen kanpamentuak, Marokoko polizia bortizki sartu eta dena eraitsi zuen arte. Bertan erresistentzia egiten geratu ziren hainbat Saharar zigortuak izan dira, Hasana Alia horien artean. Epaitegi militar batek bizi osoko espetxe zigorrera kondenatu du. Ahaliak Espainiar estatuari asilo politikoa eskatu zion 2012an, eta 2015-eko urtarrilaren 19an iritsi zaio erantzuna. Ezezkoa. Hasanari asilo politikoa ukatzerakoan 15 eguneko epea eman zitzaion Espainiar lurraldea uzteko, gaur egun 15 egun horiek igaroak dira, eta Hasanarekin zer gertatuko den, ba egia esan ez dakigu, atxilotua izan daiteke, Marokora bidalia izan daiteke, torturatua izan daiteke eta espetxeratua izan daiteke. Urtarrilak 19 jaso genduen berri txar hori zuzenen danok arduratzea jo gendun. Egia da baita ere, gero bea horren indartsu ikusten duzula, pentsatzen duzu jo ba igual, bueno, ba, gauzak beste modu bat izan daitezke, edo benetan konponbideon bat izan dezake, baino kolpe latze izan da gudanontzako, eta bueno, ba, pixka bat jakin arte bere rekursokin zagertatuko dan, dano gari oso pendiente eta plan B, zein izan daiteken pentsatuz, nahiz eta beak ez du nolakoik planteatzen, baino bere lagunek eta maikiren lan bai. Hasanak gaur egun lan politikoarekin jarraitzen du Euskal Herrian, eta dirudienez hori ere isilarazi nahi izan du Espainiak. Naiz eta marrokiarretatik urruti zion, naiz eta polizi marrokien eskutik urruti zion, beak berdin jarraitu dut eta ekin dio ekintza politikoi eta kanpaina bat ikai. Kontzientziazpen lana handi egin du. Ez da egun bate baitare utzi, zerbait itxen etzona etengabe zegoen baitare, bueno, eta dago, zonalde okupatutako jendekin ere baita lanen, bere postura privilegiatutik esango nuke hemen da honetik, ba pixka bat baita ere bertan daren beharrei frente inez. Euskal Herriak argi eta garbi erakutsi du erabaki honen aurka dagoela, eta horreren lekuko izan dira, bai Euskal Herriko txoko desberdinetan burutu diren elkarretaratzeak, eta bereziki urtarrilaren 31an Bilbon burutu zen manifestazioa, Hasanaren lagunek antolatu genuena eta milaka pertsona bildu zituena. Ustea jendek nola parte hartzen duen, bai antolatzen dien bere hitzalditan, bai antolatzen dien kontzentratan, eta bueno, ba orain 15 egun hauetan egin dien mobilizazio eta ekintza guztietan izan da ikaragarria. Gracias a todas y todos los saharauis y además partida honetako beste pieza bat besterik ez da, beste hainbat eta hainbat gazte saharar bezala, errepresioa zuzenean jasan behar izan duena bere aktivismo baketsuagatik. Egunerokotasun bat da, marrokiar polizik zein zibilek saharar herritarren kontraikea. Oaindala bi egun, saharar, 20 urteko saharar gazte bat erail dute marrokiar talde batek kalen kriston paliza eman, saharar razalako,
eta bueno, ba koman egontzan, egun batzutan eta azkenen hilinda. Eta horrela, ba, aurrerantzean egingo diren mobilizazio guztietan parte hartzeko deia luzatu nahi diogu Euskal Herri guztiari, azkenean herri bat askatzen denean beste guztiok ere gure askatasunetik gertuago egongo garelako. Ba, nik uste danok indarrak batzen balima ditugu, behar bada, lehenengo eta behin, jasenan kasun bultzada bat ematea lortuko dugu eta Espainiar Estaturi behartu asilori ematea bere lanakin jarraitu alizateko nahiz eta hemendik izan, eta bestalde, gatazka saharar hori behin eta betikoz amaiera bat eman. Nik uste dia nahiko dela.